Suposatzen dut normala dela zure lehen egunean urduri egotea. Ziur naiz dena ondo joango dela. Esperientzia gutxi daukat eskolan, baina seguru ondo joango dela. Ondo baino beto. Ziur horrela izango dela. Seguru nago. Atzeratutako urte batzuk daramatzat, baina ez da baikorra ez izateko arrazoia. Eskolan hobetu bakarrik egin dezaket. Zerbait ondo hasten bada, ondo joango da. Presarik gabe, mesedez. Atsegina izango da lagun berriak egitea, leku bat egitea zaila izango den arren denek betidanik elkar ezagutzen dutelako. Eskolara joatea nire bizitzako ametsa da. Zer atera liteke gaizki? Oh! Mesedez, ez da nire iragarpen txar bat izan. Ane, 11 aldiz esan dizut mantsoago ibiltzeko. Barkatu, Marilla. Ez nau nire burbuinak kezkatzen. Uste dut oso ondo dabilera. Zorte pixka batekin besteen mailera helduko naiz. Horrek ez nau larritzen. Badakizu zerk larritzen nauen? Nire kezkagarrik handiena? Ile gorri nazkagarri hau da. Ile zatar, madarikatu eta gorrotogarri hau da. Eta nire orezkat gorroto ditut, eta pentsatzen dut neska mutilen gustokoa izango nintzatekela polita izango banintz. Larrosa bat, polita ez balitz inor ez litzateke geldituko usaintzen. Gainera, ezin daiteke arroputza eta itsusia izan.